Labetik, argi esan dugu altzairutegia itxi zen momentutik, gune hau produkzio gune berria sortzeko erabili behar dela. Denbora luzez, geldi egon da desmantelatze prozesua geldoa izango zelako aitzakia. Orain ordea, altzairutegia saldu ondoren, kafeko filerari parte bat eman zaio, eta Mirako biltegi modura egokitu da beste zati handi bat. Argi ikusten da, enpresaren aldetik interesa dagoen momentuan ez dela hitz egiten inbertsiotaz arazoa bezala. Guk, Labetik, atzerrian egiten ari diren inbertsioak kontutan izanik, gune hauetara lan produktiboak ekartzeko borrokan jarraituko dugu.